Kaixo eta ongietorri Euspodcast Playren saio berri batera. Gogoratuko duzuenez, aurrekoan podcastaren atal teknikoak jorratu ditugu, eta zuen podcastaren oinarrizko ediziorako gidalerroak eta gomendioak eman dizkizuegu. Orain, gure podcast saioa MP3 formatuan gordeta dugunez, zein da hurrengo urratsa? Bada, gure lehen podcast saio hori sareratzea, edonork edonon entzun eta parteka dezan. Horretarako, gure podcasta gaur egun entzule gehien dituzten bi podcast plataformetara igotzeko urratsak emango dizkizuegu. Bi podcast plataforma hauek iVoox eta Spotify dira. Az gaitezen bada. Lehenik eta behin, gure saioa iVoox izeneko plataforman igoko dugu. Izan ere, Beategia Euskal Hedabideen behatokiak 2022-2023 urtekarian argitaratutako datuen arabera, euskarazko podcasten 80% plataforma honetan entzun daiteke, eta Hego Euskal Herriko gazten 22%ak plataforma hau erabiltzen du audioak kontsumitzeko. Ondorioz, oso garrantzitsua da plataforma honetan gure euskarazko podcastari txokoa egitea. Hasteko, iVoox plataformako webgunera jo behar dugu. Bertan, kontu berri bat sortu eta ondoren gure lehen saioa sareratu ahal izateko. Beraz, hasteko iVoox plataformako webgunera joango gara. Bertan, lehenik eta behin kontu berria sortzeko aukeraren gainean sartu behar gara. Eskatzen dizkigun datuak bete ostean, gure kontua sortuta geratuko da. Kontua sortu dugunean, izenburua jarri beharko diogu gure podcast irratsaioari. Bertan, podcast saioak igo ahal izateko. iVooxeko kontua eta podcast irratsaioa sortu ondoren, gure lehen saioa igo dezakegu bertan. Horretarako, igo izeneko botoia sakatu behar dugu, pantailan aterako zaizkigun urratsak jarraituz. Podcasta igotzen ari garen bitartean, zenbait datu sartu beharko ditugu. Gure podcastaren izena, deskribapen laburra, generoa, kategoria eta gure podcasta egoki sailkatzeko etiketak. Eta bukatzeko, podcastaren irudi bat ere gehitzeko aukera dugu. Irudia oso garrantzitsua da, gure irratsaioaren logotipoa baita. Irudi honek beraz, bat egin beharko du gure podcastaren gai nagusiarekin. Ikusi dugunez, iVooxen gure irratsaioa sortzeko eta horren barruan gure podcast saioak igotzeko prozesua ez da batere zaila. Gure lehen podcast saioa iVooxera igo ostean, aipatu dugun beste plataforma garrantzitsu baten txanda dugu, Spotify. iVooxekin alderatuz, Spotifyn euskarazko saio gutxiago egon arren, Hego Euskal Herriko entzule kopuru handienak Spotify erabiltzen du podcastak entzuteko. Zehazki, Beategia Euskal Hedabideen behatokiak 2022-2023ko urtekarian argitaratutako datuen arabera, gazteen 60%ak Spotify aukeratzen du. Horregatik, gure podcastak plataforma honetan ere egoteak merezi duela uste dugu. Lehenik eta behin, podcast egile kontu bat sortu behar dugu Spotifyn. Hori, Spotifyk podcaster edo podcast sortzaientzat sortutako webgune zehatz batetik egin behar dugu. Gure kasuan aurretik podcasta iVoox plataformara igo dugunez, Spotify erabil dezakegu automatikoki iVooxen argitaratzen ditugun saioak esteka baten bidez zuzenean Spotifyn agertzeko. Era horretan, ez dugu eskuz bi plataformetan podcastak igo beharrik izango. Eta horrek denbora aurreztuko digu. Hori bai, ez egin aurretik Spotifyn kontu bat irekita izan behar dugu. Bestela ezingo dugu iVooxeko kontua eta Spotifyekoa konektatu. Hori argi dugula, beste gailu bat izeneko aukeraren gainean klik egin behar dugu iVoox eta Spotify kontuak konektatzeko. Ondoren, gure iVooxeko kontuko saioaren barruan sartu behar gara. Eta bertan, programatutakoak izeneko aukeran klik egin behar dugu. Behin atal horretan gaudela, programa editatu botoia sakatu eta RSS konfigurazioa izeneko azpiatala zabaldu behar dugu. Azpiatal honetan, honakoa egin behar dugu. Lehenik eta behin, feedaren RSS aktibatu izeneko botoia sakatu behar dugu. Ondoren, harremanetan jartzeko posta elektroniko bat jarri behar dugu. Bertan jasoko baitugu Spotifyn txertatu beharko dugun helbidea. Eta horiek egin ostean, aldaketak gordeko ditugu. Bukatzeko, Spotifyra bueltatuko gara eta iVooxen jaso dugun esteka sartuko dugu. Azken datu batzuk sartu ondoren, gure lehen podcast saioa Spotifyn argitaratzeko prest izango dugu. Bestalde, gure podcastak bideoa ere baldin badu, zuzenean saioa YouTubera igotzeko aukera ere dugu.
Bideo podcastak YouTubera igotzea oso gomendagarria da, bideoen arloan gehien ikusten dugun plataforma delako. Gainera, gure bideo podcasta luzea izan baldin bada, bideo podcast osoa igotzeaz gain, hori bideo txikitan banatzea gomendatzen dizugu. Eta kito, gure lehen podcast saioa plataforma nagusietan argitaratu dugu. Hala ere, amaitu aurretik gogorarazi nahi dizuegu zuen lana ez dela hemen bukatzen. Izan ere, lehen podcast argitaratu ondoren, hori ezagutarazi beharko dugu hainbat ekintzen bidez. Horrela jendeak gure proiektuaren berri izan dezan. Adibidez, oso gomendagarria da sare sozialen bidez podcastaren berri ematea. Horrela lagunen eta ezagunen jakin mina pizteko eta gure lehen entzuleak harrapatzeko. Era berean, gure herriko hedabide txikietara prentsa ohar bat bidal dezakegu gure proiektuaren berri emateko. Hainbat bide egon daitezke gure saioa ezagutzera emateko. Eta honekin bai, amaiera ematen diogu gaurko saioari. Ondo segi eta laster arte.